Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 6 minutu bat igaro den honetan, Eskirozek eta Esposito gaur Zumaiako Aitzuri pilotalekuan jokatu duten buruz-buruko B-serie txapelketako, final 8 kanporaketetako, 3. norgehiagokaren analisia egingo dugu. Eskirozek pronostikoak hautsi ditu, izan ere 22 eta 12 irabazi baitio Odei Espositori. Gogoratuko dugu, Eskirozek lehendabiziko norgehiagoka zuela gaur buruz-buruko txapelketa batean profesionaletan, Espositok berriz lehen urtean jokatu zuen, Eskuzaren aurka lehen aurrekanporak eta igaro zuen, gerora ordea, ez zuen sailkatzerik izan. Gaurkoan, biak ala biak elkarren aurka izan dira, eta esan bezala Makirriain Ezkabarteko pilotariarentzat izan da garaipena. Hasieratik oso ongi ipini zaio norgehiagoka, hain zuzen ere lehendabiziko etenaldira 12-1 emaitzarekin iritsi baita Josu Eskiroz. Erabat nagusi izan da, Esposito ez da bat ere ongi sartu norgehiagokan, bat ere ongi, eta Espositok zuzen jokatzearekin nahikoa izan du. Horrez gain, pixka bat harritu gaitu baita ere Eskirozek erakutsi duen kolpe luzeak, askotan 7tik atzera eta 5 erditik atzera eta arro asko behartu du Esposito, horrekin ere asko irabazi du partida hasiera horretan, baina esan bezala Odei Esposito ez da bat ere fin ibili, sakearekin min ikeragarria egin dio Eskirozek, ezker horman sartu dizkio asko, baina beste batzuk garbi irten zaizkio eta hala ere ez da fin moldatu Esposito, eta zalantzari gabe gaurkoa ez da Astigartarraren arratsa izan, ez da gutxiagorik ere. Gerora, pixkanaka emaitza itxuratzen joan da, sake hartu duenean Eskirozek sake gehienak bueltatu dizkio, eta bigarren pilotaka da horretan naiz eta batzuetan kostatu, gero 12-1 horren ostean jada pixka bat nik uste etenaldia eta gero hartu duela atseden eta buruari ere atseden apur bat eman diola eta beste aldarte batean itzuli dela Esposito kantxara, baina hala ere naiz eta tanto batzuk amaitu, bigarren etenaldira 18-7 emaitzarekin iritsi dira, hor ere Eskirozek oso zuzen jarraitu du jokatzen, eta Espositok horixe, bere joko zuzen horretan, oso pilotari zuzena da, oso pilotari vertikala da Odei Esposito, eta hor oso eroso egon da Eskiroz, eta esan daiteke gainera bigarren zatian Espositok egindako tantoak baino gehiago Eskirozek galdutakoak izan direla, hor tarteka marteka jokaldiren bat edo beste egiten saiatzen zenean. Horixe partidaren afera horrera arte joan da, eta hortikan aurrera ez da partida askoz ere gehiago aldatu, Esposito jada partida galdutzat edo eman duenean hobeto jokatzen hasi da, ongi sakatzen, pilotakada batzuk ere ona jo ditu, bukatu ditu tanto batzuk, ezkertzearraren bitartez, bolearen bitartez, ezker gantxoren bat edo beste, baina jada ordurako berandu zen eta erabat merezitako garaipena eskuratu du Josu Eskirozek. Eta honen bestez, final laurdenetako ligaxean izango da Josu Eskiroz, pronostikoak hautsita aldiz Odei Espositok agur esan dio txapelketari. Hauxe beraz, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!